Muralari lehen begiratua eman eta koloreak ditu harrigarri. Kolore bizi-biziak erabiltzen ditu artetak mendiko auzo bateko erromeria doazen neskamutilak erretratatzeko. Berdeak, urdinak, lilak, aurretik sekula egin ezen moduan. Hasieran zenbait kritikok ez zuen begionez ikusi artetaren obra. Pintatzeko kolorezko betaurrekoak jartzen zituela zioten burlati, esan zidan bakedanok. Nabari zitzaizkion artetari Parisen pintura ikasten egon zeneko urteak. Montmartren hartu zuen etxea eta antxe maitemindu zen Toulouse-Lautrec eta Cézanneren lanekin. Baina sekula ez zuen guztiz hautsi nahi izan tradizioarekin. Horrezegatik, bere kuadroek kolore biziekin pintatutako taberna zahar bat ekartzen didate gogora, modernoak dira, baina sarma galdu gabe. Muralean bi mundu ageri dira, biak elkarrekin. Alde batetik, baserritarrak daude eta beste alde batetik kaletarrak. Baserriko neskak era tradizional batean daude jantzita. Orkatilaraino heltzen zaie gona, zapia buruan eta eskoteri gabe. Aitzitik, hiriko neskek ez dute horrelako trazarik. Haien soinekoak arinak dira, haizeak mugitzen ditu. Gona laburragoak dituzte, belaun buruak agerian utzita eta eskoteak ere zabal-zabalak. Paparrean gainera, bitxiak daramatzate. Baserritarren aldean, jarrera erakargarria dute hiriko neskatilek, ikuslea kortejatzen ariko balira bezala. Nabaria da art dekoren eragina. 20ko hamarkadako baikortasun hori darie pinturei.